2001 urtean behatokia abian jarri zenetik milaka keixa edo urraketa bideratu ditu urte hauetan guztietan. Horietako eren bat, Nafar herritarrek helarazitakoak izan dira. Keixa edo Nafarrek helarazitako keixa edo urraketa horien arrazoiak denetarikoak izan dira. Bai ahozko zein idatzizko zerbitzuarekin zerikusia dutenak edo arretarekin zerikusia dutenak, seinalizazioarekin edo hizkuntza paisaiarekin lotura dutenak, jakinarazpen personalizatuak, osasun asistentzia, denetarik izan dira, denotarikoak izan dira. Nik badut adibide bat, orain dela 3 aste hilabete bat izango da, ez da urrunekoa ere. Deitu nuen 112ra, medikuak hartatu nintzen, eta ordan erderaz hartu zidaten telefonoa, eta nik euskeraz egin nuen. Eta ordan berak erderaz jarraitu zuen, da nik apropos galdetu nien nahizu. Berak esan zidan, ¿me hablas en castellano, por favor? Eta nik esan nien, bueno, pues preferiría poder hablar en euskera, no? Eta orduan bere erantzuna eta nahiko gainera tonu, ez dakit, txulesko batean edo, pixka eta arrotuta edo, esan zidan, bueno, pero ¿tú qué quieres? ¿Que te atienda un médico que te hable en euskera? Lehenengo zera sorpresa da, lehenengo erreakzioa. Eta segidan esan nien, bueno, pues yo quiero un médico que me atienda en euskera, a poder ser. Behatokiak urraketa horiek gainditzeko aleginean, instituzioekin harremanetan jarri denean, askotan erantzunetan jaso izan duena da ez dela legea urratzen. Eta horrela, jakinarazi zaigu eremu mistoko herritarrei edo bideratutako posta elektronikoak edo antzekoak edo baliokideak diren komunikazioak ez direla zertan itzulita bidali behar. Edota zonalde baskofonoan deiturikoan ez dagoenez herritarra ez dela zertan euskarazko testua txertatu behar. Horrela, behin eta berriro egin dugu topo legearen beraren oztopoarekin. Eta baieztatu ahal izan dugu lege hori dela traba herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Legeak esaten du, gu zonalde euskaldunean bizi garela, horregatik ezin ditugula eskubide batzuk bermatu edo ez dizkigu eskubide batzuk bermatzen, ni herritar bezala eskubide batzuk ditudalako, baina nirek ez dizkit bermatzen. Orduan hori amorruz bizi dugu, 2., 3. edo 4. mailako herritarrak bezalakoak sentitzen gara, ezin garelako gure hizkuntzan bizi. Printzipioz edozein Nafar bezalakoa naiz, baina hizkuntzari dagokionez 2. mailako Nafarra naiz. Eta hori horrek jendeari amorrua sentiarazten dio eta impotentzia handia batez ere ezin dugulako ezer egin. Eta askotan, gainera, instituzioek beraiek jarri dute argudio gisa lege hori herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Edo, hobeki esan da, urratzeko. Zonifikazioekin akitu behar dela, azkenean da duela gutxiko lege bat, orain igual gazteago direnek edo garenek erten albadut bizi izan dugu betidanikoa balitz bezala eta batzutan olako gauzekin betidanikoak diren gauza horiei buelta ematea zaila dela iduritzen zaigu, baina gero azkenean ikusi behar dugu zonifikazioak ez duela inbertze denbora eramaten eta patu zen bezala kentzen aldela. Eta denei eskubide berdinak jarri edo azkenean denek bete behar berdinak ditugun bezala eskubideak ere berdinak izatea, azkenean hori da demokratena. Horrela, uste dugu orain dela, unea badagoela abagune bat orain, egoera hori gainditu eta Nafar guztiek parez pare eta legearen aurrean berdin tratatzeko aukera eskainiko duena. Eta hori, zalantzarik gabe, euskararen lege berri bat da. Euskal hiztunak edo euskal hiztunei hizkuntza eskubide berberak aitortuko dion edo dizkion legea.